Koreskales atzo atera zan atzo atxaldean Bilbotik, eta Bartzelonaraino jungo da. 800 kilometro inguru ingo dituzte lau egunetan, da 80 langile dira, telefonikako subkontratatako langileak dira. Eta, ibilbidean zehar hemendik pasako dira, espero deula izter, hemen gaude bilagonan behaien zai. Eta, gaur ingo deuna izango da, behaiei nolabait elkartasuna adierazi, eta behaiekin batea metro batzu behintzat korrika ingo ditugu. Langileen arteko elkartasuna bultzatze aldea, eta prekaritatean kontrako mezua zabaltzeko asmoakin, ez? Lasterketa honen bidez, azken baten, nahiz eta borroka zehatz bat izan, Korreskalesen bultzatzailea, hau da, telefonikako subkontratatako langileak izan, azken batean korrika hau, Korreskales ekimen hau, zentzu zabalago bat hartzen du, ez? Langileen arteko elkartasunari begira, langileen eskubideen alde eta prekaritatearen kontra. Zoritxarrez geota zabalagoa den prekaritatean kontra, eta ekimen zehatz bat izan da ere, azken baten zentzu orokorrago bat hartzen du, ez? Eta guk hementxe gaude behai elkartasuna adierazteko, eta alderdi sindikatu eta hainbat eragileek bat egin dute lasterketa honekin, eta gu ere gure elkartasuna adierazteko asmoz hementxe gaude, ez, behaien zai. Jaialdi bat egin da gaur Korreskalesen etorrera dela eta ongi etorri bat egiteko, eta beraiekin batea behintzat metro batzuk korrika egiteko, eta hemen gaude behaien zai, espero dugu laizter iritsiko diela. Esan digutenez handoindik barrena pasatu dira eta bilagona bidian daude, eta etortzen dianean behaiekin bat egingo dugu, eta metro batzutan behintzat behaien aldarrikapenekin bat korrika saio txiki bat egingo dugu.